bai, Berbaro elkarteak proposatu zion gizarteari oroar, kulturgune euskaldun bat, bizigune euskaldun bat egin nahi zuela Durangon, pera bakarrik ezin zuela egin, jende gehiagoren eta erabile gehiagoren beharra zuela, eta horrelaxe sortu genuen kooperatiba eta bazkien ekarpenak eta atzetik etorri den guztia. Eta hementxe dago, sortu zena eta hainbeste urtean hainbeste poz eta burukamin eman digun proiektua. Ia bi hamarkadatan 2000 ekitalditik gora antolatu dira hemen, milaka pertsona izan dira ekitaldi horietara etorri direnak, eta bueno, egindako hor geratzen da, baina are importanteago esango nuke nik egiteko modu bat. Aurretik akaso Durangon ez ezagunagoa zena eta orain ezagunago edo aitortua dena. Aurrera begira utziko dugun oinordetza hori da. Bueno, azken urteetan egitasmoaren agortze sintoma batzuk somatzen hasia ginen, batez ere ekonomikoak, eta azkenengo urte honek eraman gaitu agortze ekonomiko erabatekora eta egitasmoak ez du aurrera egiteko modurik. Baina uste dugu, bueno, hasieran esan genuena beteta amaitzen dugula epe bat, da, bi hamarkadatan kultura egitasmoa martxan izan da itxiko dugu, epe bat amaitzen da, eta pentsatu nahi dugu epe berri bat hasteko izango dela, eta ametxorri helduta esango dugu agur, batean.